poltsa batean zapore hauetako gozokiak ditugu. 2 limoizkoak, 2 mentazkoak, 2 laranjazkoak eta 4 marrubizkoak. Galdera, zenbat gozoki atea beharko duzu gutxinez, zapore bereko 2 gozoki izateko. Orduan, gu behar ditugu zapore berekoak. Eta zenbat? 2. Orduan, zenbat atera beharko ditugu izateko 2? Eskatzen nahi digute zerbait ziurra izatea. Ez du balio probabilitateak hemen. Ziurrak. Orduan, ziurra izateko, bat ateratzen badugu, guazen pentsatzea limoizkoa dela. 2 ateratzen baditugu, izan daiteke mentazkoa, izan berria limoizkoa. 3 ateratzen baditugu, izan daiteke berria limoizkoa, edo behar bada ez. Izan daiteke bat limoizkoa, beste bat mentazkoa, eta beste bat laranjazkoa, desberdinak. 4 ateratzen baditugu, izan daitezke 4 desberdinak, bai. Bat izatea limoizkoa, mentazkoa, laranjazkoa eta marrubizkoa. 4 desberdinak. Ziur egoteko, 5. ateratzen badugu, ziurra da, errepikatzen dela baten bat, bai, 4 desberdin ditugu, 4 zabore desberdin. Orduan, 5. errepikatu behar derrigorrez. Orduan, 5. ateratzen dagunean, seguru gaude, ziurra da, batek errepikatu ginduela. Berriz egu izatea marrubizkoa, laranjazkoa edo menta. Zenbat gozoki atea beharko duzu gutxinez 2 zapore ezberdineko gozokiak izateko. Orduan, nik 2 ateratzen baditut, izan daitezke 2 limoizkoak edo 2 mentazkoak. Behar bada desberdinak dira, behar bada ez. Orduan, zer egin beharko dugu? Atea 3. bat, eta 3. desberdina izango da. Lehenengo 2 limoizkoa baldin bada, 3. desberdina seguro. Hemen ere bai, marrubizkotan ez, 4 marrubizko ditugu. Gerta daiteke ateratzea 3 eta 3 marrubizkoak. Orduan, 4. ateratzen badugu, 4. izango da desberdina, behar bada ez. Kasualidadez izan daitezke 4 marrubizkoak. 5. ateratzen badugu, bai. Ze ezin dira izan 5 berdinak. Gehienez, 4 daude errepeak. 4 daude marrubizkoak. Orduan, hemen ere 5 atera behar ditugu, egoteko seguru ziurra desberdin izango dena, baten bat. Eta bat ze, oianeri marrubizko edo limoizko gozokiak soli gustatzen zaizkio, eta andoniri laranjazkoak edo mentazkoak. Orduan, zoriz, orduan hau bai da ausazkoa, erabil bat dugu probabilitatea, gozoki bat ateratzean nor du bere gustoko izateko probabilitate gehiago. Horra, hasiko gera, probabilitatea oianera. Probabilitatea oianerena berdin. Zenbat daude guztira? 2, gehi 2, gehi 2, gehi 4. Guztira, 6, 8, 10 kaso. Horra, 10. Eta bere aldekoak zenbat dira? Guazen ikusteak. Gustatzen ezkio marrubizkoak eta limoizkoak. Horra, marrubizkoak hemen ditugu, 4. Eta limoizkoak 2, 4 gehi 2, 6. Orduan, bere probabilitatea da 0,6. Eta andonirena, probabilitatea andonirena, berdin. 10, hori 10 direlako, eta bere aldea dira laranjazkoak 2, eta mentazkoak beste 2. 2 eta 2, 4. 4 zatea bat 0,4. Orduan, nor du probabilitate gehiago? Oianek ez da, 0,6 honek gutxia.